Gatazkaren memoria egiteko saiakerek memoriaren gatazka ekarri ohi dute. Eta Euskal Gatazkaren testuingurura etorrita, memoriagintzaren auziak ere hainbat gai jartzen ditu mahai gainean. Izenburu hauxe du, zenbaki bikoitz honek. Gatazkaren memoria, memoriaren gatazka. Bertan, 12 lagunek idatzi dute, auzi honen inguruko hainbat ikuspuntutatik. Zein ahots ari dira memoria sortzen, eta zein ez dira ari? Nola jasotzen dute zilegitasuna ahots horiek? Eta gazteenek nola jasotzen dute eta nola sortzen dute gatazkaren memoria? Egunen gurpilean atalean, aurtengo 3 kolaboratzaileak, Xu Otero, Joanes Igeregi eta Zira Crespo. Eta nabarmena denez, Jakin aldizkari berritua. Azal berria, Irantzu Pastorren argazkiarekin, eta atal berri bat, Jakin filosofatzen. Bertan, Itziar Ugartek elkarrizketa mamitsua egin dio, kasu honetan Nerea Ibarzabali. Eta Jakinen lelo berria, dabilen pentsamendua. Izan ere, badabil pentsamendua. Eta gu, haren ondoan, zuekin batera.